Joan den larun batean, zubi hontan bertan, Europako kulturriri buruzan inaugurazio ekitaldia izan. Bertan elkarbizitza simbolizatu zuten. Elkarbizitza bat ez da posible, herritar talde bat Donostian mantentzea behartze inposatzen bagaituzte. Orduan, hauxe da adierazi nahi izan duguna gaur, ezta? Bai PNV eta bai PSI eskatu nahi dieuna da, gurekin, igeldotarrokin auzi badakatela konpontzeko, eta horretarako, ba, alde batetik eskatzen dieuna da koherentzia, euren hitz eta ekintzetan, bestetik errespetua gure hitzari, ausardia eta borondate politikoa.